Kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri telebista saio honetaz harago, adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia da. Bizi kalitate hori hobetzeko ongizate fisiko eta emozionala lantzeko ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egingo dugu. Guk pantailaren alde honetatik eta zuek zuen etxetatik. Zer? Animatuko zarete ezta? Goazen Bainigorekin ariketa fisikoa egitera. Egunon zurine, egunon danori, baselanez, hemen gatoz gaur ariketa fisiko horrekeitzen eguneroko horretan. Eta beste barik gaur ibiliko guen bi elementu izango di, pelota txiki bat eta naranja bat eta ulki bat. Eta zelanez, urboteia bat beti eskure, hau pasuek, ongitorri danok. Bueno, gaurko honetan, koordinazio lan engou, pelota horrekin eta ulki horreaz, baina betiko lez, hasikoaz berotzen, behitxik eta gora, esku jarri mokorrin, venga. Orkatiak berotzen, astiro, ez nahi aspertzen esaten, beti vertikal, aldatu. Venga, belaunak berotzen, hainka bateratu, eta zuzen. Askana eta on bita bi. Bat, bi, erdire, bat, bi, aldatu. Bat, bi, erdire, bat, bi, aldatu. Bi azkenak. Oso ondo. Bost aurrerantz, bat, bi, hiru, lau, bost. Gelditzen hor da atzerutz. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo. Hainkak zabaldu. Buru beti erdixan, ukandu gora. Venga, bazen. Gurutzatzen. Hori da. Oso ondo. Venga, arnasketa zaindu, suabe. Eta sorbaldak. Hainkak bat duizkat, jarri esku hor, eta venga, bazen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aldatu, guazen. Bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guazen bixakin, ba. Bost eta atzera. Bat, bi, 3, 4 eta bost. Venga, gurutzatu goxan, eskumi eta eskerra. Eskuma, eskerra. Hori da, bi azkenak, bat, bi. Esku jarri mokorrin eta astiro. Gora, bi, 3, 4, bost eta azkena, eta esker eta eskuma. Bat, bi, 3, 4, bost. Venga, askatu gorputze, eta esan dugu nun, koordinazioei, ariketak oreka horrei mantentzen. Pelota bat hartu, eta egingo buena da, hasieran, aulki batekin egingo lehengo ariketi, aulki hori jarri, eroso, gustora itxeko punto baten jarrikoa, bizkarra beti zuzen, eta egingot. Gora, aldaketa eta astiro berantz. Gora, aldatu eta astiro. Nahi bada eskukin lagundu, aldatu eta berantz. Nahi bada eskukin lagundu, venga, guazen, dano batera. Albotik, nire sorbaldan parera, aldaketa eta astiro. Guazen berriz gorut, aldaketa, alegindu bateratzen, denpora horrek, daun hasikoa gora. Ezin bada, lezino batalako sorbaldetan, gelditzu gure sorbaldan parin. Baina hasikoa on goitxik. Goitxik eta aldatu. Guazen nahi bada laguntzakin, gora, aldaketa eta berantz. Guazen berriz gora, aldatu goitxik, laguntzakin eta pera. Eta nahi bada aske. Hortik gora, aldaketa. Guazen berriz gora, aldatu. Ezin bada hor, jarraitzu, sorbaldan parea. Ezin bada, jarraitzu, sorbaldan parera. Eta bi askana, venga, guazen gora, aldaketa. Eta jarraitzu, eta azkena. Bale, oso ondo, onera biliko balki hau, elementu modun. Laguntzeko,
nahi bada. Baina hasiko da koordinazioi lanak egiten. Puntekin hasiko naz, hor pukigon, beti vertikaltasun hori mantentzen, ikusten baut hemen balantza galtze dutela, beti lagundute. Baina ja hor jarriko na, da albo batera eta bestera. Da alegin du, borobilak egiten. Bazen eskumakin, 1, 2, 3, 4, 5 eta azkena. Oazen, eskerrakin, 1, estiro, 2, 3, 4, 5. Ezin badago ariketa hauen puntetan, horrekin mantendu hor. Punta gabe. Venga, oazen, bigarren itzuli hori, gora puntak, nahi bada geldik, 2, edota, 3, estiro, 4, 5. Aldatzot eskerrera, estiro, 1, 2, 3, 4, 5. Askatu, igarren bide, bikixak igarten di, da honengo bardine, askatzot apur bat, bardine, baina hor pukin. Punta gora, nahi bada lagundute, eta hor, albo batera, da bestera. Eskerrakin hasiko na kasu honetan, eskerrakin, venga, oazen, 1, 2, alegin du ardatzetik ez urteten, 3, 4, 5, beste aldera, eskumakin, 1, 2, ezin baga horreon, 3, 4, 5. Oso ondo, hona leginduko naz, bixak sartzen. Punta, orpo, punta, orpo. Eta jarri ditxukot, biribil horrek eitzen, 5 da 5. Eskumakin azten naz, venga, oazen, puntakin gora, 1, 2, 3, 4, eta nahi bada, hor, lagundute. Aldatu, oazen, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, venga, askatu, berri zengo hau, da jakin beti lagundute aldotelain eta erdixak egin. Geltxo nintzen hor, puntetan, hor putara, 2, ikusten da, 3, gerengo nahan aldaketa bat, eta jarraitzu, erdi hori itzen, koordinazioi puntu hori, denpora guztik bateratzen. Venga, oazen, berriz eskumakin aztena dauztabe, 1, 2, astiro, 3, 4, 5. Aldatu, oazen, 1, oso ondo, 2, 3, 4, 5. Urrengo ariketa aulki horrekin. Kasu honetan, ez du bir, gero bueltauko ostabe pelota horrekin, hartu aulki hori, eta ingotena da, ardatz bat izango da, aulki hau, eta ni biliko naz, alde batetik, beti aurrerantz begire, zuek kasu honetan, niri begire, denpora guztin, telebistari pizta, aurretik etorri, nahi bozue lagundu, torri hona, jarraitzu zila horreri, baina beti, niri begire, nahi bozue ikutu, eta ezin bada lateralidade hori landu, hemen, baina beti niri begire. 1, 2, hor eta atzerantz. 1, 2, hor. Hasiko naz, atzetik eitzen, danok engou. 4 itzuli atzetik eta 4 itzuli bestera. Gertu, nahi bada ikutzen eta bestelan bape bari, baina beti ardatz hori mantentzen. Venga, oazen. Hori da, bilatu, oazen aurrera, albotik, atzeratu. 1, oazen berriz, beti ardatza hartute, hor, bilatu, atzeratu. Oazen, venga, aurrera, hori da, oazen. Nahi baso ikutu azkena, laguntza, venga, da atzera, pam, pam, pam. Kasu honetan zein got, beste aldetik. Honetorriko naha, eta eskumako aldetik etorriko naha, atzetik aurreratu, gertu, oazen. Albora, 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 aurrera, Hemen, 2, hor, oazen,
ba. Oso ondo, nahi beste pausu emon alda, hartu ardatza, jarraitzu, nahi beste pausu txiki asko. Venga, guazen, bigarren buelta horretan, ardatzetik beti. Segi hor. Venga. Hirugarren horrekin. Ba. Erditxik. Venga, askana. Guazen. Oso ondo. Venga, ardatz hori mantentzen. Koordinazio ariketak. Oso ondo. Hau pasuek. Ona leginduko gaz. Oinez eitzen. Baina aldala lateral. Vertikaltasun bat hartukot, eta lateralidade horretan aleginduko na pausu gehitzen. Koordinaketa horretan, eserialdi batein, erdixe, eta bertan alba da mantentzen egingot. Bat, zabaldu. Bi, zabaldu. Buelta berriz, bat, zabaldu. Hor, oso ondo, guazen bestera. Zabaltzen dut, laguntzak nahi bada, zarratu, zabaldu, zarratu, guazen. Zabaldu, zarratu hor, zabaldu, zarratu, guazen. Zabaldu, zarratu hor, zabaldu, zarratu. Ezin da otor behianein, lagundu, hor. Pausu zabal bateaz, eta erdire. Guazen, zabaldu, erdire, zabaldu, erdire. Beti, vertikala mantentzen. Oso ondo, bi azkenak, bat. Askatuko apur bat, eta ariketa bardina leginduko etxen, baina eskuko gongo di lurrakin paralelo. Vertikaltasun hori mantendukot, lurrakin paralelo, eta gogor beso horrek, malgutasun barik, eta gogor, oso gogor, aldabenak, behi txik. Hartu ardatza hor, zarratu, zabaldu, zarratu, eta zabaldu. Zarratu, zabaldu, zarratu, da zabaldu. Esku mantentzen, guazen, hor, ba, behi txik, hori da, ezin bada hor, guazen goitxik, bat, bi, guazen bat, bi, guazen bat, bi, alba da, guazen behi txik, bat, hori da, bat, oso ondo, ona leginduko ariketa bardin eitzen, eskuk lurrakin paralelo baina puntetan. Jarri puntetan, vertikaltasun bat mantentzen, gelditzu hor, hartu ardatza, pausu bat, bat. Pausu bat, bi. Guazen, pausu bat, hori da. Beti goitxik, guazen. Bat, bi. Bestaldera, bat, bi. Nahi bada eta ezin bada, hor, guazen, bat, bi. Venga, koordinaketa horrek, bat zabaldu, bi zabaldu. Guazen, bi azkenak, bat, bi. Oso ondo, hartu arnasa, eta askatu, azken itzuli bat engot, beti bekonturatu, puntetan ezin bada, laguntzak inein, horma baten kontra, bai, alda jarraitzu horma hori, hormakin laguntzen, edota bertan lekun aulki baten, eta pausu txikixakein, eta gelditzu. Aleginduko na hor pukin. Eta bardin, horma baten laguntzaz, alnaz lagundu, horman. Eta bestelan, aldabenak, hor. Alegindu paralelo hori mantentzen, hor puk eta guazen, bat, bi, erdire. Bat, bi, erdire. Guazen, bat, bi, bat, bi. Venga, bestera. Bat, bi, gelditzu, bat, bi. Venga, bat, bi, eutzi, bat, bi. Guazen, bat, bi, bat, bi. Oso ondo, hartu arnaz apur bat, eta askatu emongotza urtrago bat, edan urapur bat, eta lasaitxasun egoera horretan, lusaketa batzuk engou. Venga, oso astiro, askatu, ondo, koordinazio ariketa horrek, eta betiko lez, lusatuko az, goitxik eta bera, oso astiro,
esku jarri hor, biztak gorantz, hartu arnasa, bota luze, hartu astiro, bota luze, aldaketan hartu beti, eta perantz. Venga, hartu arnasa beti aldaketan, helduta. Ba, aldatu. Oso ondo, gurutzatu, sartu buru ondo, venga, luzatu hor luze. Hartzot arnasi eta gorantz, esku bizkarrera. Hartu beti lasai, bota luze. Hartu astiro, eta gora. Oso ondo, venga, lodixe gorantz, hortik eta bera. Astiro, astiro, hartu arnasa, ba, aldatu. Venga, askatu hor, hainkak zabaldu, esku mokorrera, eta gorantz. Hartu hor, ba. Hartu lasai, helduta. Hartu arnasi hor, eta segi goitxik jarraitzu luzatzen. Hori da, oso ondo, venga, luze gorantz. Venga, hartu arnasa, eskatzo da apur bat. Laguntzakin nahi bada, beti laguntzakin, kolpe behitxik, eta gorantz. Hainka beti parera, bizkarra beti zuzen, eutzi hor, horma horreaz, oso ondo astiro. Venga, hartu arnasa eta aldatu. Laguntzakin, okorrin, mai edo taulki. Utzi, oso ondo. Venga, askatu, da honengot gurutzatu, bizkarra beti zuzen, lagundu eskukin, begira hori lurrera, hartu lasai, bota luze, venga, gorantz, venga, astiro, astiro, hartu arnasa, eta matxuko betiko lez arnasketa bi goixan, eta gogor, berantz, hainkak batu, venga, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, astiro, segi hartzen, eutzi, ba. Oso ondo astiro, eta gaurko amaitxute, ongizate emozionalakin jarraitzen dugu zurinekin, hau pasuek eta hurren arte. Behin Inigorekin ariketa fisikoa egin eta gero, gorputzari begira jarriko gara mindfulnessaren bitartez. Meditatu egingo dugu jarraian. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina inongo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean, triangelu bat eginez eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Hastera goaz! Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu
arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Ekarri gogora ondo tratatua sentitu zaren egoera bat. Imaginatu egoera eta aldi berean ohartu nola sentitzen duzun zure gorputza. Baliteke gorputzean sentsazio biguina izatea, zerbait atsegina. Ezer berezirik sentitzen ez baduzu, ez da ezer gertatzen. Imaginatu norbaitek begirunez eta errespetuz tratatzen zaituen egoera hori. Jarraitu arreta jartzen xehetasunetan eta behatu eskeroneko sentimendurik sortzen zaizun.
senti ezazu gorputza eta burua. Esker oneko sentsaziorik duzun. Jolastu oroitzapenarekin eta esker oneko sentsazioarekin. Saiatu ahalik eta garbien sentitzen egoera eta esker ona. Esker onarekin zauden bitartean, esan zeure buruari, esker ona. Oroitzapeneko irudiak joaten utzi, eta esker oneko esperientziarekin gelditu. Buruan, zein gorputzean. Eta argi eta garbi, esperimentatzen duzun bakoitzean, esker ona esan zeure barnean. Praktika ezazu, astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean, gorputzean zein buruan, esker ona esanez. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Geroz eta hobeto ezta? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hementxe elkartuko gara. Adin berri saioan. Eskerrik asko.